Pixkat etorri gara kantatzera, uste dut askok dakiguna, azken baten ez dagoela fiskalitate bakar bat, fiskalitate eredu desberdinak daude, eta hortaz, tokia dago fiskalitate eredu aurrerakoi, aurreratu eta moderno bat egiteko, ez. Eta zoi bakarrik, ez da bakarrik tokia dagoela, baizik eta egiten denean ere, Gipuzkoan azken bi urtetan egin denean hildotik, egiaztatu egiten dela, benetan gauzagarria dela, aurrera atera daitekela eta maitza onak ematen dituela, ez? Eta beraz, gure lerro nagusia dela olako eredu fiskal bat behar duela Euskal Herriak. Benetan Euskal gizarteak aurrera egiteko, gizarte kohesionatu bat izan behar duela, gatazka gutxi sortzen duen gizarte bat, ongizate baldintza duinak ziurtatzen dituenak herritar guztientzako, eta ekonomiaren ikuspegitik ere, ekonomia moderno baterako oinarriak jartzen dituen sektore publiko bat ere behar duelako, sektore pribatuarekin batera, nolabait horrek ere krisiak eta krisiaren eragile nagusiak diren merkatu ditzen dien horien aurrean, babestuago eta sendoago agertzen delako ekonomia bat, azken krisialdi honetan egiaztatzen ari den moduan. Beraz, uste dugu hori dela Euskal Herriak behar duen zerga sistema, hori dela etorkizunak Euskal Herriarentzako ekarriko duen zerga sistema, eta hori da pixkat kontatuko duguna.